Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Jon Celestino dugu gurekin platoan. Goazen berarekin hitz egitera eta ea zer kontatzen digun ofizio honi buruz. Ongi etorri, Jon? Mil esker. Zer modu zaude? Ongi. Ondo? Bai. Eta pixka bat horrela gu pixkat jokatzeko nola aurkeztuko zenuke zure burua? Jon Celestino, baina zer gehiago? Esango nuke musikaria naizela. Hori da nire, pixkat nire ogibide nagusia eta afizioa ere, baina. Batzutan gertatzen da, ez? Ogibidea eta afizioa hasten direnean, batzutan zaila dela biak uztartzea edo jakitea non dauden mugak edo, ez? Bai, niretzat oso zaila. Ez dakit non dauden mugak, ez dio dola... Baina, onerako diot, ez nahi dut. Ez dakit. Plazer iturri ere badelako, orduan... Hor dago. Plazer iturri da batetik eta bestetik ofizioaren aldetik nahiko gauza larria da orokorrean, orduan hor dago oreka hori edo. Eta txikitatik egon zara hor musika munduan murgilduta? Bai, esan bai. Txikitatik, hainbatetan gertatzen dena, ez? Nahiko musikarekin harreman handia eduki duen familia batean edo inguru batean sortua izan naiz. Eta gero, oso txikitatik, egia esan, ikasten ere nahiko txikitatik hasi nintzen. Musika eskolan eta edo? Bai. Berez ni Donostian sortua izaten naiz, orduan konserbatoriora joan baino lehenago eramaten gintuzten, edo joan izan ginen, Txirula Mirula izeneko eskola batera, hori da Imanol Urbietak sortu zuen nahiko abanguardiako eskola bat, edo zeberaiek Europa ekialdean izan ziren, bere garaian, eta handik ikasi zituzten metodologia eta gauza nahiko interesgarriak. Eta gero ez dakit esango nuke 7 urtekin edo musika eskolan, gero Iruñara etorri ginen, eta hemen Joaquin Maian, eta hortik ibili gara. Kontua da ere oso gazterik, oso txikitatik, eta hori niretzat orain horrela denborarekin begiratuta, zortea handia izan da, beti eduki dudala musikarekin irakaskuntza formal horretaz gain, praktikaren edo praxiaren nahiko hurbil. Orduan, ikusten du nirekin batera edo musika ikasten hasi zen jende askok ez zuela lotura hori, orduan batean, nera bezaroan edo... Utzi, ez? Hori da. Piskat, gertatzen da, ez? Formakuntza formala bakarrik egiten dugunean, ez? Eta hortik kanpo ez dugunean kreatibitaterako edo sormenerako espaziorik, ez? Aspergarria bihurtzen dela, ez? Edo behar bat, edo... Hori da. Askotan besteengatik egiten ari naizen zerbait, ez? Helduengatik edo gurasoengatik edo ez dakit norengatik egiten ari naizen zerbait da, eta batean, ez da nire momentua agian, hori besterik. Baina nik hortan zorte handi eduki dut, ez zait horrela pasa. Egia esan, konserbatoriko ikasketetan larrien ibili nintzen momentuan, adibidez, bestetik ere jotzen ari nintzen, taldeetan jotzen ari nintzen, edo nik asko jo izan dut gaztetan nire aitarekin. Orduan... Talderen batean edo? Bai, aita berez margolaria da, arte plastikoetan ibili da, eta beti musika izan du gehiago afizio moduan. Eta orduan, nik jo izan nuen lehenbiziko taldeetan berarekin jotzen nuen. Baziren jazz tradizionaleko, jazz tradizionala jotzen zen taldeak, eta berare hor zen. Orduan nik hor banuen zera hori, jotzearen, kalean edo estatuetan jotzearen zerarekin oso gazterik hasi nintzen orduan. Eta trompeta jotzen zenuen beti edo? Bai.
Ni trompeta jotzen hasi nintzen 9 urtekin, orduan bait. Orduan, bai nire tresna nagusia hori izan da, eta ikasketak, burutu dituen ikasketa guztiak trompetarekin izan dira, ikasketa formalak edo. Eta gero helduagotan pianoa zerbait, konserbatorioan ere beti jotzen da, ez? egiten delako, bai, hori da. Eta oroitzen zara, Oholtza Gainean izan zenuen lehenengo esperientziari buruz? Bai, oroitzen dut, baina gainera eske oroitzen dut bat baino gehiago, ze nahiko modu diferentean, niretzat nahiko modu diferentea da. Batetik, bai, hori, trompetarekin konserbatorioan Joakin Mailan hasi eta 10 urterekin egin genuen horrelako lehenbiziko emanaldia, ez eskolan bertan, kale nagusian zegoenean. Hori nahiko gogoan dut, batetik. Eta gero ere gogoan dut lehenbiziko kontzertua, eskolatik kanpoko lehenbiziko emanaldia, aitarekin eta hori izan zen 12 urtekin, Donostiko areto batean. Eta nolakoa izan zen esperientzia edo ze horitzapen dituzu? Niretzat beti askoz latzagoak ziren eskolako emanaldiak eta ez taberna batean helduentzat jotzea hori, ez dakit nola zen. Bai, erosoago nire burua epaituago sentitzen nuen musika eskolan beste ikaskideen ondoan. A priori, orain pentsatzen dut eta alrebez izan beharko luke, baina ez dakit nola izan beharko lukeen. Nik horrela bizi nuen. Ordea gero, ez dakit. Nola ez denain, agian honengatik ere, ez dakit, musika eskolan egiten duzuna da oso lanketa personal bat irakaslearekin egiten duzuna eta orain hori kanpora erakusten duzu. Ordea, nahiz eta adin beretsuan izan, errepikak egin eta errepertorio bat eman, taldean, askoz entorno seguruagoa ez dela bizi dut. Gero, badago igual horren barruan beharraren kontua, ez? Igual musika eskolan emanaldi hori egin behar duzu eta froga pasatu behar duzu, ez? Eta kanpoan dagoena da, egin nahi dut eta plazerra hor dagoenez, ez? Igual presio hori ere aldentzen dugu, gugan edo. Bai, zen liteko hor nun baitetik. Eta zuretzat formakuntza garrantzitsua da, hori, gero artista moduan, ogibdetzat hartzen dugunean horrelako arte bat, ez dakit, oinarri bat izateko edo... Bai, noski. Kontua da formakuntza mota asko daudela eta ez dakit nola zen. Ez naiz inor, baina onartzen ditut edo ikusten dut gauza bizipen diferente askok badutela bere balorea. Eta, bai, niretzat, ez dakit, eztabaida luzea da igual, baina nik alaren nire burua askoz gehiago, askoz hurbilago sentitzen dut. Ez naiz eroso artista kategoriarekin eta geroz eta gutxiago. Nik nire burua askoz gehiago ikusten dut artisau edo eskulangile baten gisa. Niretzat dignoagoa da, iruditzen zait dignoagoa dela. Artista azkenean uste dut gehienetan lotzen dugula edo lotzen dela hori horrelako, ezakit. Azken egun hauetan askotan aipatu dut movida, baina eta hitz egiten gainera. Hausnartzen beti, baina hitz egiten ere, zera. Iruditzen zait artistarekin asko ematen dugula edo asko adierazten dela horrelako ideia dezimononiko bat, ez? Genioaren ideia hori musek ikutua izan dena eta hor sortu zen mitologia hori. Nolabait, hori luzte doa, baina horrek zerikusia handia du gainera... Badu gaztia, kapitalismoaren sorrerarekin badu asko hori, idea hori oso idea burgesa da, artista, eta askotan ez, artista bohemio, gizartetik dagoen hori, eta hola. Eta hori, kultura gehienetan ez da horrela izan, denbora gehienean, baina ez mendebaldeko kulturan, ez biztan denez herri kulturetan, ze funtzio sozial eduki duen arteak esan nahi baduzu edo musikak edo dena delakoak.
erosoago nagortan. Orduan, horrek asko errazten dit formazioaren ideia hori, ze... Ofizio modua. Claro, biztan denez, arotz batek espaldi madaki zura behar den bezala lantzen, eta jakite hori, formazioa jakite hori da, niretzat, ez? Hori, uste dut, adibide horretan biztan, oso biztakoa dela. Orduan, ni horrekin nahiko komodo nago. Orduan, horrekin, claro, formazioa, bai, kontu da formazio hori, esaten nuen bezala, 1000 modutan izan daiteke, eta izaten da, ez? Formazio hori izaten alda, nolabait naiz eta izen hori ez eman, baina sentido igual tradizionalago batean maisu batekin konbibitzea eta maisuak berak aurkitu dituen gauzak edo berari itxitzaion ezagutza hori zurekin konpartitzea eguneroko lanean, nolabait esateko. Eta nik adibidez suerte hori eduki dut, nik izan ditut musikari asko, nire bizitzako momentu batzuetan, niretzat funtzio hori eduki dutenak hori da. Maisu, ofizioa erakusten dizun maisu bat, bere eskarmentuaren bidez, ez klase magistral baten bidez, baizik eta egunerokoan. Bihar kontzertua dugu eta kontzertuetarako behar ditugu gauza hauek eta ezagutza batzuk eta almen batzuk, ez. Eta bestetik ere ez dut inola ere errenegatzen irakaskuntza formalaz nolabait, ezagutza korpus bat jasotzeaz, eta hori niretzat ere oso garrantzitsua da. Eta ez dut ere errenegatzen, eta nik azken urteetan, egia esan gehien landu dudana da, konservatorioko goi ikasketak bukatu nituenetik, eta da autoformazioa, edo autoikaskuntza ezakit. Nik onerako edo txarrerako jakin min handia daukat gauzekin, eta batez ere musikarekin zerikusia daukaten gauzekin. Orduan, ni denbora guztian ari naiz estudiatzen, eta, klaro, esaten duzuna, sekulako informazioari akzesoa badugu. Inoiz baino gehiago, aparentemente, edo inoiz baino gehiagi, agian. Baina bai, klaro, niretzat, zagit. Interesgarria. Eta orain, klaro, galdera bat, egin duzun hausnarketaren inguruan, ez? Inork ez du zalantzan jartzen, etxera, arotza edo dena delakoa etortzen baldin bada, ordaindu behar zaiola, ez? Eta zergatik batzuetan artearen ofizioa dutenei, etzaie perspektiba berarekin edo begiratzen, ez? Lagun bat dugu eta arotza da, mekanikoa edo dena delakoa, eta bere tailerrera ematen dugu kotxea, eta pagatzen diogu, ez? Eta lagun batek, musikari baldin bada edo antzerkilaria edo, monologo bat behar dut edo hau konposatu mesedez, eta horrentako izkizu bipote. Ez dut erantzun errazik. Baina erantzun larriena da, zergatik guk geuk gehienetan ez dugu gure burua ikusten langiletzat. Hortik ere, artistarekin, artista kontzeptuarekiko dudan krisia ere igual hortik heldu zait. Nun, klaro, eske, nolait, artea gizartearen benetako beharretatik at baldin badago, orduan kanpo dago guztitarako, ez? Ezakit. Baina ez dago, ez? Edo badago? Klaro, orduan hor sartzen gara. Nik uste gehienean ez dagoela, ze behar horiek beste modu batean aseak izaten dira. Bale? Bai, esan nahi dut horrekin. Ez dakit, asko jotzen ari naiz Felix eta Juanarekin, hau dira nire aitaren adineko bikote bat, akordeona eta trombona jotzen dute, eta bereiek kontatzen dituzte oso guapoa da, ze bereiek beti izan dira musikari eta badute aspalditik, ez dakit, baduten orain dela 30 edo 40 urteko musikaren perspektiba, horrelako perspektiba bat. Eta orduan kontatzen dute, ez dakit nongo herritan
Claro, herri horretako jendeak musika urtean behin entzuten zuen, eta zen herriko bestetan. Orduan, herriko bestetan ekarri behar zuten altzen soinu jolerik onena. Ze soinu jole bat eduki behar zuten 5 egunez herrian, bazkaritan, eta besta guztia zen soinu jole bat. Orduan, behar erreal bat zen, ze duda zen soinu joleari bazkaritan, lotan eta soldata duin bat ordaindu behar zitzaionik. Ez zen dudarik hortan. Ze herriarentzat behar erreal bat zen, hola esateko. Orduan, claro, musikaz, aparentemente, musikaz blai den gizarte batean, ze behar du gizarte horrek nik musika eman dezadan. Ez que agian gutxi. Esan dut, gizartearen edo jendearen ikuspuntutik agian hori da. Teatro ikusteko ze behar du jende horrek egunero fikzioko ez dakitzen bat kapitulo, eta gainera ja gaur egun nahi dudan serie oso guapo bateko 5 kapitulo ikusten ditut gauero, nahi baldin badut, denbora baldin badut. Orduan ze behar dut larun batean zerarako. Pixkat ez baian jartzen dira gauza horiek. Nik uste dut baietz, nire irudipena da baietz, eta nire bizipena da baietz. Azkenean, hasteko, zuzeneko zerbait den, zuzenekoa den zerbait ikustera joaten naizenean, ikusten dudan hortaz gain, badaude beste konstrukzio pila bat. Eta da, hasteko, beste jende batekin ari naizela espazio bat konpartitzen. Ez da, beste ja ikusten ari garena ere, baizik eta... Ikuslegoen artean Claro, edo. gizarte ekintza bezala, bada, gure ondokoa ikusteko momentu bat. Eta aparte bain, pentsatzen dut, maila handi batean, zuzenean gertatzen ari den zerbait ikusteak baduela balore bat. Eta uste dut hori, pentsatu nahi nuke, pixkanaka hori onartzen edo berronartzen, nolabait esateko, joango dela. Ze hori bai pantailek ezin dutela agian, edo agian aldute, ezakit, pentsatu nahi nuke ez, ezin dutela hori suplantatu, ez? Badagoela esperientzia hori. Kontua da, ohiturarik ere ez baldin badugu esperientzia hori bizitzera, ezagutu egin behar dugu, ez? Edukatu behar dugu gure burua hori gertatzen. Beraz egin hezkuntza garrantzitsua da zentzu horretan, ez? Jarri ezaken alea edo? Bai. Ja, hezkuntza... eskola edo ezakit. Bai, agian bai. Agian arte eszenikoak ez daude hain sartuta, ez? Gure hezkuntza sisteman, ez? Eta orduan horregatik igual ere ez dira hain baloratuak edo esperientzia horren inguruan, komentatu duzunaren esperientzia hori igual ez du edonork ezagutzen, ez? Claro. Ezakit, Galdera zailak, ez? Bai, galdera zailak. Galdera zailak eta erantzun luzeak. Ez dakit, agian jendeak behar hori, ez dakit, benetako behar, ez dakit nola esan, baina espiritual edo gizatiar bat baldima dago horrekiko, aktibidade horiekiko, agian jendeak hori beste modu batean, behar hori beste modu batean asetzen dut akitxo, ez dakit. Ez dakit erantzuten. Ez dakit ere behartu behar den, hori, ez dakit. Musikan adibidez, bai hori nahiko definitua eta katalogatua badudala. Eta erantzuna zaila da, baina... Claro, zerk bihurtzen du, erantzun ditzake gauzak, baina bakarrik galdera ingo dut. Zerk bihurtzen du arte espresio bat benetan zaindu behar dugun eta desagertzetik zaindu behar dugun zerbait. Zerk ematen dio balore hori. Pentsatzen ari baldin magara hezkuntza dela... Bai, zertarako da garrantzitsua, ez? Gure gizartean... Esan eta adibidez, ez dakit, gertatzen da... Claro, musika klasikoa, adibidez, ez dakit, musika nahiko harri ikusten dut. Musika klasikoari onartzen diogu,
sartzen zaizkio balore batzuk, ja, nahiko onartua dela, hori gorde egin behar dela, ez dela, ez? Esan dut, ente publikoak edo hori nolabait, nola doala zaindu behar duela eta jokoaren arauak beste batzuk dira hori garrantzitsua delako hori zaintzea. Eta ni ados naiz, baina nahiko arriskutsua da, ze... Eta zuk egiten duzun musika zein da? Anitza baita. Bai. Osa, niri gehien interesatzen zaidana edo gehien landu dudana, oso modu orokorrean esateko, da musika beltza. Honekin esan dut musika afrodescendientea, ez? Horrela esateko. Azteko, hori interesatzen zait, hori gustatzen zait, gustatzen zaidalako, ez? Modu irrazionalean, hori da, plazer ematen didalako eta maite dudalako, eta hola. Eta, klaro, hori nahiko gazterik gainera, Bueno, esan duzu jazarekin ere hasi bai, zaitarekin, eta... Eta etxean beti, blues desiente entzun da txikitatik, eta hola. Eta gero denbora joan ahala, gertatzen zait, edo gertatu izan zait, justo hori, gauzak estudiatu edo investigatzeko movida horrengatik ikusi ditudala edo topatu ditudala hainbat gauza eta da musika grabatzen hasi zenetik ona gertatu diren gauzak, ez azkeneko 120, ez dira 120, baina pixka gutxiago, baina hor nunbait urteetan musika afrodescendiente hori da motorretako bat, da musika guztiaren motorretako bat. Eta horrik, denbora joan ahala, hori gero ez da gehiago... Hasieran zen gustu kontu bat, baina gero da, badago movida bat honetan. Pentsatzen duzun edozein musika genero, edozein musika estena, 20. mendetik hona etorri dena. Hau da, hola, pixka bat, bum, baina bere sustraian musika beltza dago. Genero guztietan. Eta, genealogia hori iruditzen zait, harrigarria, ez? Bai, harrigarria eta badela hor kristoren indar bat. Ze, benetan, hard technoa eta, claro, evidentemente hard technoak, lau pausotan irizten zara hard technotik New Orleanseko jazera, claramente. Noruegako death metala, eta da, pues, claro, evidentemente, nondik dator roka nork egin zuen, nondik sortu zen, eta denbora guztian, sustraian hori egoteak, kuriosidade handia sortu dit. Eta gainera hori, igual da pixka txapa antropologikoa, baina azkenean hori nik lotu izan dut. Guk azkenean, eta da beste, suposatzen dut, behin gehiagotan aterako den obsesio bat, baina musikak niretzat nolabait eduki behar du harreman zuzen bat bizi duen gizartearekin, edo bere tokiarekin, eta hola. Orduan, nola innegablea den gu bizi garen gizarte honen elementu zentraletako bat, gustatu edo ez, kapitalismoa dena, azkenean kapitalismorik ezen existituko, edo ezagutzen dugun bezalako kapitalismorik ezen existituko, komertzio triangular esaten dioten hori gabe. Hau da, milioika afrikar sekuestratuak izan eta Ameriketara eramanak izan gabe. Orduan, nintzat da, batean hor egiten dut olako lotura bat oso guapo, agian da, movida psikopata bat, pixka bat, baina... Bueno, zuretan interesgarria. Claro, 20. mendeko musika guztiak bere sustraiean duena da kapitalismoa sortu zuen gizateriako igual injustiziarik bortitzena. Eta min horretatik, min horrek, herri horren min horrek sortzen du energia kreatibo bat iristen dena musika guztia bustitzera. Orduan, sinbaz, orduan musika beltza, basikamente. Ez baina oso interesgarria kontatu duzuna, eta gainera ikuslegoarentzat ere ez du edonor jakingo, ez? Nire bidez, pues... Claro, bai, kuriosoa, niretzat da, nahiko ariketa kuriosoa, gainera, gustatzen zait hori kontatzea, ze batean jendea hasten da, eta, claro, nik maite dut
Koreako K-popa, nire movida da K-popa, eta como, bale. Saiatu zaite pentsatzen K-popa nondik heldu den, eta guztia heldu da Afrikatik. Orduan, bai, kurioso egiten da hori. Eta sortu zenuten Broken Brothers Brass Band taldean, noiz sortu zenuten eta zergatik edo zeintzuk? Bale, hau dakit. Hau dakizu. Hau da motzagoa. Ez zain antropologikoa, igual. Berez Broken sortu zen 2006ko uztailaren 9an. Hala? Ze Sanfermietan edo? Bai, ze guia orduan konservatorian ikasten ari ginen, hemengo konservatorian ikasten ari ginen, jazeko goi mailako ikasketak, eta hor ginen lagun batzuk, klaro, kontua da, nik hori baino lehenago banuen, beste brass band batean jotzen nuen, hori lehen kontatu duan nire maisuarekin, nire maisuak sortu zuen, eta hola. Eta alde horretako gehienak, aita eta biok ezik, horrendik aita zegoen, Donostialdekoak edo Durangaldekoak ziren. Orduan, eta, gero Brokenen egon ziren batzuk, egon torri ziren inoiz sustituzioak egitera, eta hola, eta batean Gorka Gaztanbidek esan zuen, Jon, zergatik ez dugu egiten horrelako talde bat, pixkat oinarria Iruñan izan dadila, eta hola. Gol errezagoa ez. Bai, hori da. Eta orduan ideia hori buruan, hori egin genuen, uztailaren 9an Sanferminetan deitu genituen horrela 4 edo 5 lagun, eta atera ginen kalera ateratzera. Batzuk bagenekien errepertorioa eta hala, eta beste batzuk etorri ziren, bakarrik horrela, festan improvisatzera eta hala. Eta horregatik ez dakit polita da esatea egun hortan bertan izan zela taldeak lehenbiziko aldiz elkarrekin jo zuelari. Eta harrera nolako izan zen, ez? Sanferminetako harrera, imaginatzen dut mundiala, ez? Ze azkenean, jendea girotua egongo zen, fijo. Bai. Hori alde batetik bai, baina egia esan gure barruko bizipena ere hain intensoa izan zen, ze ez dut ere, bai badut horrela buruan momenturen bat oso guapoak alea jendean dantzan, baina ez egun horretako kasi momentu guapoenak izan ziren, edo guazen ez dakit nora bazkaritara, eta batean nola kalestu batean inor gabe gu bakarrik jotzen, ze oso guretzat ere ginen jotzen. Klaro, ezakit, elkartu ginen eguerdiko 12an eta jotzen egon ginen gaueko 12ak arte igual, klaro. Orduan, egunak luzen mantzuen eta hola. Eta arrez erostik ze egin duzu edo, zertan alizarete? Denbora dexente pasada eta jarraitzea, ez? Bai. Egia esan, klaro, taldea asko aldatu da, jendea sartu da, jendea atera da, hori da. Mezu jarraitzen duzu? Bai, nik, Jon Uribek, Alfonso Aretak eta Txarli Otxoak, horiek biak gainera bizkaitarrak dira. Horiek ere beste taldean ere baziren. Eta, hola, igual badakit hau ere. Bizkat motzean esateko, 2006an hasi eta lehenbiziko diskoa grabatu genuen 2012an. Hor erdian, egon ziren jende batzuen sartu irtenak ezak zer, eta lehenbiziko urte horiek niretzat izan ziren oso benetan New Orleanseko tradizioan sakondu eta hori benetan sakonki ezagutzeko. Orduan, 2012an egin genuen lehenbiziko diskori bada musika gehiena guk idatzitako kantuak dira, baina oso estilo tradizional batean. Oso hasierako New Orleanseko hastapenetako urtetako estilo batean edola. Ere kontuan hartu behar da, justo gu hor gehienak ari ginen konservatorioko ikasketak bukatzen eta oso jazaren ikuspuntu bat genuela. Eta orduan, hortik aurrera ondorengo diskoak izan dira, nik ikusten dut nahiko bide zuzen bat izan dutela, eta da pixkanaka konturatzea New Orleanseko musikaren interesgarriena ez dela, nire ustez, edo gure ustez, bakarrik azala, ze emaitza estetiko ematen duen, ze musika mota, ze ritmo mota ematen duen, baizik eta kasi gehien interesatzen zaiguna dela talde horiek eta musika hori nola dagoen txertatua bere komunitatean eta ze funtzio sozial duen, eta ze jenderekin duen kontaktua, eta bere influentziak zeintzuk diren, zergatik oso kuriosoa da, hango musika eta batez ere brass banden estena pixkatola horretan sakotzen duzunean, denbora guztian, 10-15 urtero egiten da zartatu eta aldatzen da jotzeko modua. Oso modu energikoan bezala, esango nuke.
baina bere funtzio soziala inoiz galdu gabe eta bere formatua galdu gabe. Beti kalean jotzea, nolako festetan eta lekuan. Hori. Orduan pixkat gure bidea izan da hori bilatzea eta hori gurera nola ekarri. Orduan, ze gauzarekin, norekin kolaboratzen dugun, inkluso norentzat jotzen dugun, ze kanta mota egiten den, ez dakiz zer, desente joan da moldatzen. Eta orain atera berri dugun diskorretaraino, hor badagoen nik uste, kontzeptu hauetan guztietan, heldutasun, edo osotasun, igual, esan barko nuke gehiago. Iritsi dela hor, benetan, frutua heldua egotera, ez? Bai, prozesu horren emaitza bat izan dela, ez? Bai. Urte askotako emaitza bat. Bai. Eta orduan, noretzat jo eta garrantzi hori, zuentzat orduan zer da garrantzitsua, edo noretzako jotzea da garrantzitsua edo? Claro, norentzat hori pixkat zehatzago, bai hori da. Ez naiz, bestela esateko, nik uste, norentzat jo esan nahi dudan horrekin da, nolabait, zer representatzen duen musika horrek. Ze komunitate imaginatzen duen, norentzat sentido horretan, ez ze publikorentzat, baizik eta ze publikotik. Horrelako zerbait. Brass Banden gauza oso interesgarria da beti, Second Line esaten dioten movida hori, eta hori da, Brass Bandak normalean kaletik jotzen du, orduan Second Linea da, taldearen atzean eta inguruan dagoen jende hori, eta nola talde horrek bultzatzen duen, jende horrek bultzatzen du taldea, ez? Hori da. Eta orduan, hor badago, etengabeko konexio bat, musikan gauza nahiko zehatzetan konkretatzen dena, baina hor dagoena, beti ideia hori, konexio hori. Orduan pixkat, horretaz ari naiz, esaten dudanean norentzat jotzen dugun, da, pixkat hori gertatzen joan da geroz eta gehiago, eta da, Iruñako ze gauza, edo Iruñerriko ze gauzek bustiko dute guk egiten duguna. Nik jarraitzen dut New Orleanseko musika pila bat entzuten, baina gai naiz nire inguruan gertatzen ari diren eta gazte jendea egiten ari den edo hirian gertatzen diren gauzak busti dezaten nik egiten dudan hori. Pixkat, galdera hori erantzutea bezala. Agian ez dut erantzun, egin dut galdera nire moduan formulatu. Azalduzu pixka bat kontzeptu hori, ez? Eta igual, horrekin lotuta ez dakit lehen komentatu dugu egin direla duela gutxi urte batzuk, pandemia baino gustut lehenago, Iruñeko inauteri batzuk, ez? Iruñakoko edo? Iruñkokoa. Hori, Iruñkokoa. Eta zu hor ere egontzarela horko musika hori edo sortzen, ez? Eta ideia horretatik ere bustia dago? Claro. Bai, hain justu. Claro. Pixkatatzerago egiten baldin badut, edo la perspektiba hartzen saiatzen baldin banaiz. Claro, New Orleanseko musikarekin gertatu zitzaidan, ere jazzarekin gertatu zitzaidan pixkat gauza bera. Eta da, hori ezagutzera eta hori horretan sakontzera iristen naizelarik, edo iristen garelarik, horrek badu sekulako haustura gu bizigaren tokiarentzat. Jende gehienari, sinceramente, ez zaio interesatzen nik jazzarekiko dudan... Baitasuna. Hori da, eta hor gertatzen diren gauzak, inkluso ulertzea edo horrekin konektatzea oso zaila da. Orduan, batetik hori, eta bestetik, nik neuk baditut beste lotura kultural batzuk edo beste inguru kultural bat jazean agertzen ez direna, nolabait esateko. Orduan hasten da bide bat, nolabait esateko, nire bertako errealitatea edo nire bertako inguru kulturala musika beltzarekin eta jazarekin eta horrela nahaztekoa ez. Orduan, batetik, Brokenen bide hori izan da bat, igual nolabait popularragoa zena, aparentemente, eta beste bat, garai horretan hasi zena da, olako beste obsesio edo pedrada bat, eta zera da, azkenean jaza ikasteko egiten duzuna da oso sakonera joan, lenguaian, materialan, hori guztia nola erekitzen den eta nola sortua den, eta orduan,
pentsatu nuen, jo, nik jazari esker lortu dituan analisi erraminta horiek, nolabait esateko, ea gai izango naizen erraminta horiekin euskararen, musikaren tradizioa aztertzeko, estudiatzeko. Zer, batean konturatzen naiz, nire ezagutza, euskarazko musika pila bat entzun dut betidanik, zer etxean ere folka eta hola asko maitatu izan da, baina beti izan da, justo, kasualidadez, musika hori entzule bezala entzun izan dut beti. Baina ez duan du igual, beste. Claro, orduan da, hor dituan lanabez horiek guztiekin ez naiz gai izango euskararen tradizioari horrela buelta bat emateko, eta ea hor zerbait argitzen duan. Orduan, prozesu horretan murgildu ginen, eta egin genuen disko bat, Lurpekariak izena duena dela nahiko improvisazio librea, nahiko avantgard zentzu batean, eta avantgard esaten dudanean da, jende gehienak ezin duela entzun, ze insoportablea da, basikamente. Bai, Jende askorentzat bai, zuzenean ikustea oso guapo dago, baina badaude hor nahiko muturreko esperimentuak. Horre dator zuzeneko hori ez, ematen dizuna, igual, entzuterakoan igual. Claro. Azkenean, free jazz edo jazz librek improvisatu eta horrela, zuzenean ikusten duzunean nahiko argi da zer den, ze ikusten ari zara beraien artean ari direla interaktuatzen kasi aurretiko preparaziorik edo prestaketa espezifikorik gabe, baina grabatu entzutea pixka zailagoa da. Total, hor, justu Lurpekariaken roi hori da, hori, improvisazio librea, jazeko erraminta muturrenekoenak erabiltzea, baina euskararen tradizioarekin loturan. Eta orduan, iristen da Iruinkokoa. Batean, proposatzen didate ea hor egiteko ziren melodia batzuk, eta ea hor pixkat lagunduko nuen, eta hor sartuko nintzen. Eta justu da hori, hor dituzun erraminta horiek guztiak ez, tradizio diferentetakoak eta horrela, erabilia injusto zuk esaten zenuena. Sortzeko, benetan, funtzio sozial oso konkretu bat izango duena, ze da, iautearen errituan, baina, gainera, oso guapoa zen planteamentua, ze da, iautearen erritu bat forma tradizionaletatik edaten duena, baina argi eta garbi izango dena Iruin herrian 2019an. Orduan, klaro, musikak ez, hauek proposatzen duten, ez musikak ez dantzek ezin dute izan, Faustin Bentaberrienak edo, ezin dute izan, noski izaten aldirela, baina proposamena zen, sortu dezagun zerbait, orain Iruinan... Eta gaurkotasunarekin kontaktua duena baita ere, hortik edan, baina gaurkotasunarekin... Hori da, orduan adiz, hor badaude Brokenekin konexio batzuk, orduan fanfarre mota bat da, hori plazan ematen dugunean, taldea ikusten duzu eta fanfarre mota bat da, baina batean fanfarre horrek baditu beste ikutu batzuk ere egiteko moduetan. Melodia bat baino gehiago igual hartua izan da, rock talde baten estribio batetik eta moldatu dugu modu erdi tradizional edo erdi folkloriko batera. Eta bai, egia esan, Iruinkokoan sintetizatzen dira txapa honetako gauza, ideia interesgarrienak. Eta, aurten bai egingo duzuela, ez? Baina egia da, COVID-aren egoera guzti honengatik, bai, aldendu behar izan zaretela horrelako, zuzeneko, ez dakit, ikuskizun edo performance horietatik, ez? Iruinkokoarekin diozu? Iruinkoko edo, baita ere zuen taldearekin zeintuzten emanaldiekin. Claro, bai, raroa izan da. Egia esan, iazko udan, pentsatzen genuena, baina gehiago jo genuen, ze azkenean guk ere nola kalean jotzen aldugun eta ekiporik gabe. Egia da. Orduan, emanaldi bat baino gehiago eman genuen, non esaten zuten, areto batean ezin da jo, kaletik ezin da zutik jo, baina kalean jotzen baldin badutuzu eta zila batu jartzen ditugu, bat emanaldi eman genituen horrela, pixkat erdibideko horrekin. Ere kaleko, Brokenak bezalako talde batek abantaia nagusi bat badu eta da oso erraz moldatzen aldela egoera diferentetara. Orduan. Baina, egia esan, iaz, aurrekoa izan zenarekin ikusita, pentsatzen genuena baino gehiago, eta aurtengoaren antza behintzat, iazkoa baina iso beha da. Pinta hona dauka. Insala.
que, karo, hemen daukagu arte eszenikoak sos, eta da programaren izena, precisamente horregatik sortu zelako, ez, egoera horretaz, pues, bueno, atera zirelako, edo azaleratu ziren, bueno, arteak edo arte eszenikoak dituzten gabezi batzuk, ez, eta horrelako egoerak, pues, jotzen dizuenean, pues, claro, azkenean erreperkusioa handia da, baina egia da, larritasun hori, eta leheno komentatu dugu, egunerokotasunean dagoela, eta ez dakit, ze ideia edo dituzunzuk, adibidez, nola aldatuko genuke egoera, pixka bat, pues, larritasun honetaz edo honekin ez bizitzeko edo. Ja. Eta ez dakit erantzuten, egia esan. Askotan komentu Badut, osea, pixkatola pragmatikoa izaten saiatzen baldima naiz, badut behintzat, bai, ideia bat musikarion ikuspuntutik, eta da, edo nahi nuke, hori pixkator horrekin gaude, sindikatze prozesu bat eramaten saiatu behar dugula. Bintzat gure inguruan eta Iruñerrian hasita. Hasieran esaten genuen roi horrengatik, ze hasteko ez diogu, claro, hain egoera larria da, ze ez diogu gure buruari langile hitz hori ere onartzen egia esan. Asko kostatzen zaigu. Ze ja ez nien musikari langilea, ze gero osatu batean egin behar dut lan, edo klaseak eman behar ditut, edo beste zerbait egin beharra dut. Orduan, hori. Eta ez dakit, nik beste zeretatik hola pixkat igual at nago, baina musikarion inguruan adibidez gertatzen dira horrelako gauza batzuk oso, ez dakit, aspalditik onartuak ditugunak eta guztiz onartezinak direnak. Eta adibidez da, guk zer egin behar dugun legalki kontzertu bat kobratzeko. Eta da, basikamente, iruzur bat, esan dut. Udal gehienek ere ez nagote kontratatzen. Eta, esan dut, txorrada bat irudi lezake, baina, edo goitua gara horrela dela eta kitxo. Baina, kontratatzen nauenak inoiz nago kontratatzen. Nik egin behar dut, bilatu behar dut formula bat, faktura bat egiteko kontratatzen nauenari. Eta orduan, kostu horiek nire gaindoaz. Eta hori ezakit, oso gauza simplea da, eta inork ez du horretaz hitz egiten, guk geuk onartzen dugu horrela dela, eta bilatzen ditugu formulak hori egiteko, baina edo bestea da, autonoma izan nadin, edo enpresa bat izan nadin, baina nork dauka indarra, hori egiteko indarra, oso jende gutxik du. Orduan, ezakit. Uste dut identifikatu behar ditugula olako nahiko gauza konkretuak. Bai, esan nezake, bai, lortu behar duguna da, Frantzian bezala, urtean ez dakitzen bat bolo baldima ditut, eta, bale. Eta hori izan da praktikoa, nahiko praktikoa ez, dirudi? Oso praktikoa dirudi, bai, baina ez baldima dugu lortzen, udal batek kontratatu nazan, lortuko dut hasieratik aldatzea musikaren langileen estatutoa. Uste dut, agian, behintzat, nik beti pentsatu dut bai horretan, gauza handietan, gauzak nola izan beharko luketen, eta horrela izan behar dute, horrela izan beharko lukete, baina igual egin behar duguna da bidean ditugun gauza logikakoak diren gauza batzuk pixkanaka aldatzen saiatu. Eta agian gero bestera iritsiko gara indartsuago, hori egiten badugu, ezakit. Interesgarria. Eta hemendik etorkizunera begira, nola ikusten duzu zure burua? Zure bandarekin jarraitu nahi duzu, edo beste proiektu batu dituzu buruan, edo... Nik... Claro, Brokenekin joteaz gain... New Orleansera joatea, eta... Bai, momenturen batean bai. Claro, nik Brokenekin joteaz gain beste gauza askorekin jotzen dute, ez? Hola ere, ofizioare... Eta hori bada musika beltzean oso presente dagoen ikuspuntu bat. Ofizioa ez dela... Horretan agian arte eszenikoko jendearekin harreman handiagoa du, sentidu horrek. Ni musikaria naiz eta modu askotan eman dezaket niretik. Horretan saiatzen naiz eta horretarako
jarritzen dut estudiatzen eta gauza berriak bilatzen, eta hola. Orduan, ez dakit esaten. Nik zuzenean eta kalean jotzen jarretu nahi dut, alduan arte. Baina horretaz gain, asko gozatzen dut beste batentzat kanta bat idazten, edo letra bat idazten, edo grabazio batean trompeta bat behar dute ez dakiz zerrengatik, edo arreglo bat behar dute, eta alor pila bat ikutzen ditut eta guztiak maite ditut egia esan. Bueno, hori ere sortea, ez? Azkenean, ez? Ze egunerokotasuna ez da izango aspergarria, seguro. Aspergarria ez. Aspergarria ez. Batzutan, ja, ez dakit. Ere igual hori zahartzen joan ala aldatzen doa edo aldatuko da, ez dakit. Nik bai, beti gaztetatik banuen horlako beldur bat gauza jakinegiei pixkat beti ukidet horlako beldur bat. Eta batean, ez dakit, norbait sartzen zenean fabrika batean lanean, eta orduan bazekien urrengo urtean egunero nun izango zen, herri horrek sekulako bertigoa ematen zidan. Eta antza gero enteratu naiz, jende gehienarentzat bertigoa dela ez jakitea etzi zer. Baina ez dakit. Baina, batzutan, ez dakit. Denetik behar da. Oso ondo. Eta ja azkenik, hemen aurreko gonbidatuak jarri zuen galdera hau, zer da zuretzako kultura, zuretzat, jakin gabe norre etorri behartzen. Eta gero zu gutziko duzu galdera bat urrengoarentzat. Beraz, bukatuko dugu galdera honekin, dela galdera, nahiko potentea, galdera potenteak. Biztan da. Hausnartzen, baina... Eta zer da zuretzat kultura? Niretzat kultura da gizakiek hazi baten bidez sortzen dutena. Hori da kultura, nik uste. Hori da ere, pixkat, etimologian ere hor dago, baina gustatzen zait hori pentsatzea, esan dut. Ze kultura niretzat ere bada hartoa nola egin den, hori da. Hazia zentzu fisiko eta metaforikoa ere. Claro, gauza bera da, esan dut. Ohiturak eta errituak eta guztia, hori da kultura, nik uste. Musikaria azaparte baitera antropologia igual ere ikasteko grina ez duzu inoiz izan? Grina bai, eta filosofia, baina... Bai, baina... Hori aitak esan zidan, tipo, saiatu zaite aldutu nori nahi zaten gauza txiki batean. Eta gero horiek guztiak ikutuko dituzte beste gauza batzuk. Orduan, bai asko gustatzen zait irakurtzea gauza askori buruz, orduan, eta dena dago lotua guztiarekin, ez, niretzat, orduan. Orduan bait. Egia da. Bale, utziko dizut zuri Klariona eta Arbela, eta zure galdera horrengo gonbidatuarentzat. Bale. Horrela orain? Horrela orain. Oi, ostia, oso zaila, Beste galdera dituzu zure buruan, ez? Bai. Batera bakitzea. Claro. Besteari bizitza suntxitu gabe. Hori da, putada hundia izan gabe. Hori da. Tope, zer egingo duzu etzi? Fabrika bateko langile baldin bada, egingo du, fijo. Hori da horregatik. Musikaria baldin bada ezakit. Mila esker, Jon etortzeagatik. Plazerra. Eta zorte hon proiektu guztietan. Vale, mila esker.
Radio.